Goizeko 10:30etan 9 voluntariok lasterketa hasi dute Bilboko areatzatik San Mames barrira. Bakoitzak ibilgailu ezberdin bat erabili du bidea egiteko. Bizikleta, auto, taxi, autobus, tranbia, metroan eta oinez joan dira. Udalak antolatutako ekintza honen helburua argia da. Froga praktiko bat egin erakusteko zeintzuk diren modurik jasangarrienak Bilbo barnetik mugitzeko. 8:20 heldu da lehena, Norbert bere bizikletarekin. Bizikleta Bilbotik ibiltzeko garraiorik onena dela dio eta askatasuna ematen duela gainera. Taxian heldu da Mari Carmen eta harrituta geratu da bizikletaz lehenago egiten delako ibilbidea. Hirugarren aldu gara, eta bueno, ni pentsatu nuen lehenengo izango ginela, baina azkenean hirugarrena irabazikin duen bizikletak. Horien atzetik, gainontzeko guztiak heldu dira. 7. edo geratu nahi, 7-8 azkenetarikoa. Aurreko urteko lasterketan bexalaze, aurten ere auto azken postuetan gelditu da, 24 behar izan dituelako Bilbo zeharkatu eta abarkatzeko tokia bilatzeko. Karbono dioksidoaren isurketa gutxitzeko aleginetan dabiltza hainbat enpresa ere. Zeur paketeria enpresan esaterako ibilgailu ekologikoekin egiten dituzte entregak. Gasteizko kaletan ikusi dugu horietariko auto bat. Pakete txikie banatzeko erabiltzen ditu Zeurrek. Esperientzia ona izan dantza denez eta aurki beste auto ekologiko bat jarriko dute banaketa mota horretarako.